Astarlotzak eta bisitariak derion igaroko dute gaua. Euskaltel Euskadiren konzentrazio gunean. Bihar izango gara haiekin. Oraindik oilarrak ere lo. Bai, gure bai kasi. Bueno, ateri. Bisitariak egingo ditu gaur Astarlotzarentzat taxi gidari lanak. Honezkero konturatuak izango zarete, Astarlotzak maleta bakarra darama. Euskaltel Euskadiko txirrindulariek baliza bana edo bina eramaten dute gehienez aireportura. Gainontzeko ekipajea autobusetan doa. Ni ezin joango naizala. Pare bat egun lehenago, taldearen 2 autobus abiatzen dira lasterketa tokira. Txirrindulariak lasterketaz lasterketa leku aldatzeko da autobusetako bat. Eta bizikleta zein gainontzeko materiala garraiatzeko bestea. Eta mekanikoak eta? Hoiek kamioian da autobusen ateratzen dira, 2 egun lehenago, gu iristerako denak jan egoteko. Eguno mutilak? Bai. Ze ordu dira hauek? Zuek ere etzarete ohituak egongo ordu hauetan, ala? Ez, niz bintzat. Hau ez dakit. Ez da gure. Nora zoazte? Munich eta gero Belgikara, ez? Eskala Munich. Zu despistatu gutxa zara. Zaltzen nien esan Bruselera joan behar zen duten. Bai. Aurrena Munichea goazela bai, eta gero, bueno, Belgikara goazela bakit bintzat. Belgika ez, Holanda. Bueno, Holandan karrera, baina hotela eta Belgikan dugu. Bueno, eta han zenbat egunetarako zoazte? Azkenean, bueno, Mikel eta ni 16 egun, eta besteo bakarri hiru laiztreketa aste bat edo. Bai, pixka gixo, 8 bezion. Eta zuek 2 asterako orduan. Bai, aurrena Belgikan egongo gara aste bete, guzti hauekin, eta gero hurrengo astean Suitzara joango gara Igorni eta Roman. Eta han beste bostaldekiderekin elkartuko gara, Suitzako Romandiako itzuliak horretzeko. Bueno, fakturatu gabeko maleta dezente ikusten dut hemen. Zer eramaten duzu hor? Zapatilak, batez ere garrantzitsuena guretzako bizietan ibiltzeko zapatilak dira oso pertsonalak direlako. Pixkat pedalarekin fijazio moduko bat ematen dugu. Eta hori galdu ezkero nahiko larria litzake. Eta arropak eta bai maleta handian eramaten ditugula, baina maleta txiki honetan gutxienez zapatilak bai. Bueno, zuek lo nola egiten duzu, esate baterako geletan binak jartzen zaituztete, anaiak zuek beti elkarrekin? Ba ez, lehenengo aldie. Bai, aurrena aldie. Bai? Bai, Lehenengo aldie, dute hartziko. Esate dugu etxeneiko eten gala batea eta men aparte. Ara? Hartzen dugu bete. Hori zergatik da, taldean gehiago integratu daitezen edo? Bai, normalien danak nahastu eitzen duguz eta azkenien ikusi bida bakoitzaren personalitatea ikusten da bikote onak egiteko eta teuren artien ondo konpontzeko. Aurten, zerri hor? Bueno, moraldia luzea da, oraindik gelditzen dira 3 handiak batez ere, eta horretan beti ondo ibili gara eta horrekin gogoekin, ez? Baina, orain daukagun laiztreketa hauek oso importanteak dira, irabaztea oso zaila da, ze maila hor sortua dago, baina azkenean ondo egotea hor aurrean, leian eta ea lortzen dugun postu honenen artean egotea. Bueno, taldea dezente aldatu da, itxuraldaketa dezentea izan du, kritikak ere badira, ez ote duen taldeak espiritua galduko, ez dago horren arriskurik? Ez pentsetan, ez da, azkenien hemen gauzen danok euskaldune gara eta nik uste du taldea naizta estranjerok egon talde barruan nik uste du lehengo taldea dela eta ez dugu guk igerri talde barruen olako aldaketari. Ari dira integratzen? Bai, hitz gutxi batzuk botatzen ditut ez euskeraz, egun onda eskerrik asko eta olakoak, eta postekoa da ez, kanpotik etortzen den atzerritar bat pixkat sortzu txiki hori egitea. Beno eta Mikel,
eskerrik asko bi egun hauetan izan duzun pazientziagatik Eskerrik asko zuei. eta Urrengo arte. ondo izan, asko Berdin. binak. Urren arteko arrela. Venga ba. Aio, ondo izan. Euskaltel Euskadik lasterketa ugari ditu zain Europako bazterretan. Baita Mikel Astarlotzak ere. Tartean, bere ametsetako turra. Mikel Astarlotza, bizitzaren pendizi gogorrenetan ere